Ongi etorri. Eskerrik asko. Itxaso eta Maitane, Itxaso lasarteko festak izan behar dira. Bai. Zer moduz? Ondo. Ni handaingoa naiz. Bai. Baina horrebili ginean potxotxen ere jotzen. Eta oso ondo juntzan egia esan, baina igual Maitanek hobeto azalduko. Gogorra izan da, 6 parrandan. Bai. Bai, baina gozatzen egia esan. Merezi izan du, ezta? Bai, beti. Nola sortu zen zuen elektropotxotxe txaranga edo talde hau? Ba, bira, justo lasarteko festak esan dizuela. Eta taldeki asko ibiltzakea, sonin jaietan dela talde autogestionatu bat. Eta festetan gauza kantolatzea ditugu. Eta beti nahi genuen bermatu lasarteko herriko talde bat egotea eta emakumeak izatea ere, ez? Osa, gutxinez emakumeak eta gizonak, baina ez zaude. Eta beti gizonak eta ez dakizetan. Eta esan genuen, guk musikara ginen, eta esan genuen, zeu ze sortu beharko, ez? Gutxinez bermatzeko, lasarteko talde bat, emakumez osatutako talde bat egotea. Eta genuen bilera bat hilabete lehenago, nik Itxaso ditu nion, ze Itxaso ezagutzen duen lehenagotik, eta elkartu ginean 7 pertsona, eta esan genuen aurrea. Antolatu genuen 7 kanta, 8 zian, oso gutxi. Osa, 40 minutuko kontzertutxo bat. Gure asmoa zen, urte hortan hori teataia. Takitxo. Baina? Eta, olatu etorri zen. Hola izaten da, gauzak hasten dira eta gero ezin geratu. Bai, eta esan gero, gero bilera batik genuen, zein godu honekin, porque zeu zein deu, eta zeu zein barko du horrekin, eta erabaki genuen taldea sortzea, eta 2 urte goazea. Bai. Eta zein da bakoitzaren lana, eta ze instrumentu daude taldean? Itxasozuk zer egiten duzu? Nik abestu ite dut, bai. Eta gaude 11 pertsona, eta zu... Nik saxoa jotzen da, dakau trompeta, tromboia, teklatua, kaja, bombo, txindatak, gitarra, bajua... Eta violina. Violina, Eta violina. eta listo, bai. Beraz, esan duzu sortu zinetela, herriko jaiak alaitzeko, eta gero 2 urte daramazuela gara eta ona, nondik nora zabiltzate, noraino iritsi zarete? Ba... Euskal Herri guztetik ibile behar, Nafarroa ez da iritsi, baina urrengo larun batean daka. San Ferminetan izango zarete, ez da? Bai, hori da. Sarrera triunfala egin behar duzu orduan, Nafarroara? Bai. Baina gure talekidoi bat Iruñakoa da, eta beta esatzen, Iruñako bardeu. Asi que bai, bagoaz. Bagoaz, azkenian. Oso, ongi, bai, ikusi egingo zaituztego? Bai, ezta? Elektropotxotxe txaranga. Bueno, haze taldea, haze giroa, musika, ritmoa, 11 lagun zaudete taldean. Bai. Koordinazioarekin zer moduz, Itxaso? Asko dira, 11. Bai, asko geha, eta batzutan oso zaila iteare baita denokeo eta kontzertuan. Nik ezin dut, nik bai. Bai, lana, ez dakize, eta orduan, saiatze geha, denak egoten beti, baina igual baten, adibidez txindatak edo falta badia, pena da, ze talde giroa ere baita aldatzen da, baina, bueno, kontzertua aurrea teatze dugu, behagabe. Bai. Maitan, eta ze abesti mota jotzen dituzu, Printzipioz saiatzea euskal abesti egitea, bertsioak. Saiatzea ere emakume abeslaien abestiak egitea. Eta gero guri gustatzen zaigun abesti egitea. Osea, azkenen gutzako, gu gozatzeko da, orduan, norbatik ideia badaka, ensaiatza jutegea, niko batean agertzak eze. Eta hoxe, eta hola, bai. Irein duzuen mashupak edo nola esaten da, mashup. Mashup. Zer da mashapa edo... Horbiltze ditugu abesti ezberdinak adibidez dakago bat, Kilimak taldeko anak. 2 kanta juntatzen ditugu, Kontakatilu eta Burrumba. Hori da. Gero beste bat, hori entzuten dana Zetakeko Itzulera. Eta beste bat... Nastu egiten dituzu. Nastu ditugu eta goaz hortik.
ibiltzen. Eta zuen publikoa zein da Maitan, Ba, gure publikoa lehengo hilara askotan emakume izatea. Eta nik uste guk hori lortu izana garrantzitsua dara, ze askotan kosta guite zaigu jartzea hor, nik publiko bezala ere esatete. Eta bai, normalen emakume eta genero disidenteko publikoa dakau, LGTBIQ+, kolektiboa ere baita hor lehenengo lerroan egoten da. Batzutan umeak ere, asko azkenen kontzertuan emateako momentun depende ere nun ematen deunez. Ez da iguala zirkes batea jutea, ez, bekea, geston jende pila eta edo herrian jotzea, edo herri txiki baten, edo asko aldatzea publikoa horren arira, baina bueno, bai. Hor gertatzen dira gainera, esaten dena, erabateko konexioak edo momentu goren horiek gertatzen direnean, publikoak eta zuek erabat bat egiten duzuenean. Hor nola sentitzen da bat itxaso, mikro hartuta besten ari denean da ikusten duenen ingurua dena opera dagoela? Bai, marabila bat da, oi. Bai, zaudenean hor bat patian etzea kontuatzen, ze hori joa poliki-poliki igotzen, eta derrepente zaude horrik gorenean, eta dena ikustea, denak saltoka gaudela, dena batean, gaina publikora sartzen naiz de baita, eta berotasun hori jasotzia da askoz ere motibanteagoa, eta zoaz gora, gelditu gabe. Eta ez dizugu galdetu, baina zergatik elektropotete Maitan, izena zergatik? Bira, galderan ni buelta eman diz, beti galdetzei dute, elkarrezketa askotan galdetzei gute, eta zakago erantzun bat. Azkenen ikuste taldean bakoitzak teoria bat daka, gaina izan zen, lehenen kontatu etena, bilera bat ingen honen zengo du taldeakin, porque eske hau aurrea joa, eta aurrea nahi badeu aurrea goaz, eta Instagrametik mezu pila, baina beti kanpoti ez dela, ez izena, ez taldea, ez zer. Eta pixkatai atropeiadas, eta genuen izena, eta jazta. Eta horrekin, orduan... Eta kitxo. Bai, bai.